Kaixo, bideo honetan 2013ko ekainean agertu zen ariketa egingo dugu. Esaten digute daukagula bi ari erobale zuzen eta mugagabeak eta hien arteko distantzia 30 zentimetro direla. Ematen digu bakoitzaren intentsitatea eta lehenik eta behin eskatzen digutena da bi ari erobale hoien arteko erdiko puntuan, distantzia berdinera dagoena bi puntuetatik, zein izango da lortuko dugun eremu magnetikoa. Irudi hau aurretik ikusita horrelako zerbait izango zen, ezta? Lehenengo intentsitatea daukan eroari eroala, bigarrena eta kalkulatu nahi dugu erdian, P puntuan, hau da, 15 zentimetroko distantziara. Lehenik eta behin pentsatu beharko dugu ari eroale honek sortzen duen eremu magnetikoaren norabide eta noranzkoa. Gorantza doanez, hemen izango ditugu kanpora eskerrean agertuko diren vektoreak izango dira kanporantza irtetzen direnak eta eskuinean barrurantza sartzen direnak. Azkenean ditugu horrelako bezalako zirkuluak, bai, hemetik irten eta hemetik sartzen direnak. Berdina egiten badugu bestearekin eta gorri egingo dut bakarrik ezberdintzeko, baita ere eskerrean izango ditu puntua, kanporantza irtetzen diren vektoreak eta eskerrean izak. Gogoratu, vektorea beheruntza izango zen, aldatuko zen eskerrean izak agertuko ziren eta eskuinean puntuak, baina hau ez da gure kasu. Beraz, guri interesatzen zaigun puntuan edo zonaldean, hau da, bi ari erebalen erdian, izango dugu, daukagula alde batetik barrurantza sartzen den vektorea eta beste alde batetik kanporantza irtetzen den vektorea. Hau da, B totala kalkulatu behar dugunean, hau da, lehenengoa gehi bigarrena, nola ikusten dugunez, bi vektore hauek kontrako noranzkoa daukatela, kalkulatzeko eremua izango da B bat ken B2. Imaginatu dauzkagula horrelako bi vektore, kalkulatzeko bien arteko batura vektoriala izango da lehenengoa ken bigarrena. Beraz, falta zaigun gauza bakarra da jakitea zein da lehenengo ari eroaleak P puntuan sortzen duen eremu magnetikoa eta berdina bigarren ari eroalearekin. Bueno, lehenengo ari eroaleak sortzen duen eremu izango da nu0 direla lau pi dira mar berbinus zazpi, datuetan eman digute, bider I bat dira 5 amper, zati bi pi eta R da ari eroalea eta puntuaren arteko distantzia. 30 zentimetro direnez eta erdiko puntua nahi dugunez, 0,5 metro. Berdina egiten dugu bigarrenarekin, aldatzen den gauza bakarra da, hemen 5 amper izan beharrean 10 amper izango dituela, beraz hemen daukagu lehenengo eremuak sortzen duen intentsitatea eta bigarrenak teslatan neurtuta. Esan bezala, eremu totala kalkulatzeko egin beharko dugu hau ken bestea. Hau da, kenketa egiterakoan hau da ematen duguna. Jakiteko norabidea eta noranzkoa fijatzen bazarete, isa eta puntu hau marraztuko dut hemen. Azkenean, lehenengoak sortuko duena izango da hau bezalako zerbait, bai? Honelako eremua eta bigarrenak hau bezalako eremua. Eta bi horien arteko hau izango zen B bat eta hau B2. Eta bien arteko batuketa egin dugu. Fijatzen bazarete, hau da honen bikoitza, hau da asko handiagoa, beraz, irabaziko duen vektore izango da hau. Hemen eman digute ardatz kartesiarrak, beraz, nola eremua azkenean egingo duen onuntza, bai, izango da hau, I. Fijatu, BT, emaitza izango da. Eremu magnetiko totala izango da 6,67 bider hamar berbinus 6 tesla, I tesla. Eta hau izango da emaitza. Eta fijo orain zaudetela esaten, baina behar egon, hemen negatibo bat eman du eta orain kendu duzu zergaitik. Hemen nik hau jarri dut positiboan eta hau negatiboan. Baina ariketak izatez B bat esaten du izaren noranzko negatiboan dagoela eta hau da dagoela noranzko positiboan. Beraz, nahiko bagenuke hobeto egin honekin koherente izaten egin beharko genukena izango zen. Hemen negatibo bat jarri eta hemen beste negatibo bat. Beraz, honek ja positibo emango luke eta hemen gauza guztiak ja ondaterako ziren. Esan dakoa, nik ikusten dudan ez gorria dela urdina baino handiagoa, zergaitik, hemen, emaitza, bikoitza delako, badakit vektore resultanta izan behar duela bai ala bai gorriaren noranzko berdinean, bai? Eta noranzko hori da izaren o isa ardatzaren noranzko positiboa, beraz horregatik jartzen dugu I bat. Bigarren ariketak esaten digu, errepika ezazu aurreko galderaren kalkula intentsitaterik txikieneko, hau da, I bat korrontaren noranzkoa izanik, hau da, goruntz egin barrean, bera egiten badu. Prozedura berdina egiten, baina honen
noranzkoa aldatuta ikusten dugunez lehen zeuden puntuak eta isak, orain aldrebes isak eta puntuak lehen komentatu dugunarengatik, bale? Orain zirkulak kontrako noranzkoan ingo dute, orain ingo dute, zupa. Bale. Orain batuketa egiterakoan, P puntuan edo erdiko zonalde honetan puntu eta puntu ditugu, horrek esan nahi du noranzko berdineko vektoreak ditugula. Beraz, orain moduluak batu egiten ditugu, ez ditugu kentzen lehen egin dugun bezala. Hau da irudia, hemen dauzkagu bi vektore, norabide eta noranzko berdinarekin beraz batuketa egingo dugu. Honen arteko batuketa vektoriala izango da bi gezien moduluaren batuketa. Gezien modulua edo vektoren modulua kalkulatu dugu aurretik, aldatu den gauza bakarra izan da noranzkoa. Horrek eragina dauka norabide eta noranzkoan, baina modulua intentsitateak berdinak izaten jarraitzen dute, distantziak berdinak, beraz lehen izan ditugunak berdinak dira, baina orain kendu beharrean batu egiten ditugu. Batzerakoan lortzen dugu hau, paratzen badugu notazio zientifikora, daukagu bi bideramar ber minus bost Tesla. Eta norabide eta noranzkoa nola biak izaren o izaren noranzko positiboan daudenez, i vektor unitarioa, batzerakoan lortuko duguna baita izango da i vektor unitarioa. Beraz, vektora resultantea, b kasu honetan izango da bi bideramar ber minus bost i Tesla. Zeatalak esaten digu, adieraz itzazu korronteak elkarri eragindako luzera unitateko indarra. Luzera unitateko indarra, hor dagoako, bale? Luzera unitateko indarra. Eta eskatzen digute bakarrik norabidea eta noranzkoa, baina modula kalkulatzeko hau erabili beharko genuke. Dago bideo bat teorian korronten arteko ekintzak deitzen dena, zeinetan azaltzen duguna guztia zergaiti den eta nola dagoen eginda. Ez duka logika askorik ariketa honetan azaltzea, jo esazue bideo horretara dira 10 minutu inguru azaltzen astiro nondik datorren formula hau eta nondik datorren hau. Selektibitate azterketan erantzutekotan bakarrik eskatzen diguten norabide eta noranzkoa eta esan barko genuke zergaitik gertatzen den hau. Lehenik eta modulua, ez dugu kalkulatuko eskatzen ez digutelako, eta norabide eta noranzkoa kalkulatzeko Lorentzen indarra intentsitateak agertzen direnean horrelako zerbait agertzen zaigu, jakin barko genuke honek hemen sortzen duen eremu oso gainetik, ondo ulertzeko begiratu bideoa. I batek hemen sortuko duen eremua izango da hau bezalako zerbait, nola luzera goruntz duan, hau biderkata vektoriala hau baterako zaizue. Eta aldiz alderez pentsatzen baduzue, bigarren intentsitate honek bi pentsatzen baduzue hemen sortuko duen eremua, izango da hau bezalako zerbait. Beraz egiten baduzue puntua eta L-ren arteko biderkadura vektoriala hau agertuko zaizue. Eta berdina egiten baduzue hauekin. Beraz, jakin behar duguna da noranzko berdina daukaten bi korronteen arteko ekintza izango dela erakarpen indarra eta kontrako noranzkoa daukaten bi korronteen arteko ekintza izango dela aldarapen indarra. Baina esandakoa, jo esazue korronteen arteko ekintzak deitzen den bideora hobetu lortzeko nondik agertzen diren gauza hauek.